kontatu apur bat, periko gero trabajadoretatik bueltatzen denean, zuk hain ondo ikusi zenuenean trenean, zer iaban gero? Bueno, etxien egon, gara ere joen, bera oso soziabili esan, lagunebeko esan, berrexen bebai, asko, etorten ziren bebai etxera, por ejemplo, Filip Urteagen alabak, Maria Luisa Ofiaga, eta Niceta, eta arezien euren lagunek, eta Sabino Boroko, zagutzen zen dut ez da? Bai. Horre ziren bere laguna handizek. Eta ere betorten ziren, da handiko nara juen, da mendirapur bat, eta horre Durangoko Patxizurikara egaz da, horre azizien da bildurrekien harrapoengo da bezala. Bate badak izzer, ekeben, ni bilen itzen esan dutzutena Patxizurikarai, sopelana, ez dakit iru lauzien, desatostan periko, Nikoli Bizora torten itzen, desatostan, erreko baten biostazue, juen ara ez dakize lekutera, eta ezaio zuoni hause eta hause. Osea, deusagitzi. Ostetxuen ditzen da, esaten notzen. Eta egunen baten, akordetanaz, juen ditzen etxera, eta berak, klaro, bakitzen zehozer. Urtintxe izen zan Patxizurikaraina. Eta ezer entzun dozu edo uste dut zaibala. Durango ezer dara, bai, nik esan dabe, Patxizurikarai egun dabela, zehozer, ez dakit holan fijo. Eta orduntxe gabien egezei eban mentira. Hango zen, Eliasek erutotzan Janariz eta Felixek, eta eskutote ez dakit nu, San Cristobal, ez. Zelan zan, erlitie zelan zan. Urdeixako, Urdeixako, goiko depositioet. Da depositioen onduenik eban, depositioen txabola batan egoten zan, urdeine kontotu dut. Bai, klaro, komentak izan. Zagoten zan, zaretien egun egoten omen zan, Janari hote. Bai, Elias eta Felix ziren orduen, mutiko ja dositxuek, enge, da, klaro. Baina uste dut hori zentral elektrikoaren depositioen ondoko txabola batean. Kolokatzen da, ikusten da. Esan bizizet ez berekin. Bai, Patxizurikarai harrapatu abien, nik uste dut trenien. Trenin izen zan. Bilbotik Durangora da. Nik Durangoan zehozak entzune ban. Baina, nik Patxizurikarai, baina. Da perikok, klaro, eta raguran ez, bai, entzun dut. Zuri zehozak entzune ban, da zanotzan. Ezagan, badatoz. Da bile juntzien etxera inozala, juntzien etxera bile. Ez akordetan, ez. Zer denparatxu eban arek mendizek. Eta gero orduan izen San Frantziera eskapau ebana? Gero, ostia frantziera eskapau ebana.